Liburu honetan egin nahi izan duen izan da, liburu klasikoa, umeentzako liburu klasikoa, daukaten espiritu hori lapurtu. Eurek erabilitako mamua eta lapurtu ditut, Pinotxo, Alicia, Astia, The Hobbit, eta lako narrazio klasiko eta dagoen espiritu, baina pauso bat gehiago eman da ez. Gaur egun hausnartu eta dauzkan gauza batzuen inguruko hausnarketak ere egin nintzen ditu liburuan. Orduan, uste dut, liburu honekin, hori da, nire asmoa behintzat, umeek eta euren gurasoek ere gozatzea. Azken batean, gaur egun gurasoek gauzasko ditu umeekin, pelikulak ikusi, gauzak irakurri, teatroetara joan. Eta, bueno, behintzat, bientzako jakiapur bat egon dadin alein noiz. Bueno, niri tokatu zitzaidan ilustratzea eta bueno, ja, proposatu zidatenean Unairen ipuin hau ilustratzea, pues kriston poza sartu zitzaidan, ez? Ipuina izugarri gustatu zitzaidan eta hori horrek beti laguntzen du, bas, hori marrasterako orduan eta hori, ba egiten duzu askoz lasaiago, askoz gustora eta bueno, ba kolore pilo bat sartu nitun zen eta bueno, bueno, giro ezberdinak daude, agertzen dira leku ezberdinak liburuan zer eta bueno, pues saiatu nintzen ariketa beren egiten eta bueno, a ber gustatzen zaizuen ezagiten.